Jaun Andreok, eta mila esker zuen hitzentzat. Hemen baldin banaiz izan da gure artean, gizarte honetan pertsona askok bere biziko sentiberatasun dutelako euskararekiko. Eta denok dakigu euskararen berreskuratze prozesuan aurrera pauso handiak izan direla azken hamarkadetan, eta halaber badakigu lan handia geratzen dela oraindik egiteko. Jose Antonio Loide euskaltzale handi hoien arteko bat zen, eta haren izena duen bekak euskaraz egindako ikerketa sustatzen du. Kasu honetan, nik aurkeztu dudan proiektuak euskara bera du jomuga, eta konkretuki ekialdeko euskara zaharra. Euskarak historikoki ekialdean izan du haren ondare eta altxorraren zati handi bat. Nahiz eta gaur egun nahi baduzue egoera kaskar batean bizi euskara, Zuberoan eta ekialdeko beste leku batzutan,